Betzerik bai zerek ekar zaitun, ergoion honetara? Alfredo Ortiz nozue, diputazioko komisarioa. Kontu bat ikertzen ari naiz. Nola heldu naiteke errementeriara? Garbitokira heltzean hartu egizu, eskerretara don bidea. Gero segi errekari, basoan ondotik. Baina asti ibili. Toki hartan teabroa bizi da. Irudienera etorri gara, eta hemen Paul Urkijo zine zuzendariarekin gara, izan be Durangon gaur, berak hainbat gauza ditu gaur, besteak beste errementari bere azken film luzearen aurkezpen, zatitxo bat aurkeztuko da osorik ez, ezta? Bai, hori da, nire azkena eta nire lehen luzemetraia. Eta bai, argi geneukan Durangon egon bar ginela, eta, zinema aretoetan oraindik ez da estrenatu, baina hemen zer erakutsi nahi genuen, da pelikularen hasierako zatitxo bat erakutsiko du. Dena den, ibilbidea hasi dauia filmak, lehiaketetan ere izan zaretelako. Bai, Sitgesen estrenatu genuen, eta gero hemen Donostin beldurrezko astean. Gaina sariarekin, ez da? Bai, oso posik. Rekonozimentua beti da positiboa, ez da? Bai, gainera Donostin dagoen publikoa nahiko gogorra da, eta hor lortzea ere oso polita izan da bai. Errementari filma eta oinarrian danok gogoan izango dugun ipuin bat gainera, ez da? Patxi Errementari. Bai, askotan esan dut, nire txikitako ipuin gogokoenetarikoa dela, eta, ja urte da pila danan egon nintzen laburmetraiak egiten, eta, entzatu nuen polita izango litzatekela Patxi Errementaria pelikula batetara eramatera, ez? Nik uste ipuin honek dauzkan ingredienteak pixkat edatuz, da sakonduz pertsonaletan eta polita izango litzatekela adaptatzea. Eta, nire kabuz egin dut, eraldatu egin dut nire buruan dauzkan mobidekin eta bar. Eta, hause da, nik oso posik, pelikularen maitzarekin, bai. Sortu da Errementari fantasiazko film bat. Hori da, berez ipuina ere fantastikoa da, ez? Deabroak dauzkagu, Patxi Errementari gaiztoa eta bar. Eta, hori atera zaigu, fantasiazko pelikula bat, iluna, folklore punto horrekin, ez? Herritar ambiente horrekin, hotza, baina ere oso beroa zuarekin, da gero oso klasikoak diren deabruen ikonografiarekin, ez? Piskat horrekin jolastuz, irudi barroko, infernuko irudi barroko joekin ere jolastuz eta bar, eta hori atera zego. Nire ustez, fantasiazko pelikula ilun, baina divertigarri bat. Gaur esan duzu gainera hemen ikusi izango dugula deabro lehen aldiz? Bai, hemen ikusiko duzu lehenengo aldi. Eksklusiban. Eneko Sagardoi sartaelez egiten. Ez da gutxi, ez da, dana ez da ikusiko, baina behintzat hori irakutsiko. Bai, saiatu gara hori sekretuan mantentzen, ez? Piskat, intriga mantentzeko. Zan duzu, iluna, hotza, neguan grabatutakoa da, ez da? Bai, 2016ko neguan grabatu genuen, 2016 eta 2017 arteko neguan, 7 astetan. Eta, imaginatzen duzu, rodaje guztiak gogorrak dira, baina, gure kasuan hori, hotza, gero, munstroak, aurrak, sua, borrokak, ambientazio oso landua, faktore pila zeuden da, gogorra izan da, baina ere oso polita. Zuretzat lehenengo luzea esan dugu, eta, prozesua desberdina, ez da? Laburmetraia grabatu edo luzemetrai bat, zer ikusirik ez, edo? Funtsean berdina da, baina denbora gehiago horrekin. Eta, presio gehiago horrekin, diru gehiago dagolako, ekipo handiago delako, eta bar. Orduan, euki behar duzuna da mentalitate hotz bat, zugan konfiantza euki, eta psikologikoki presio gehiago ekaz, orduan izan behar zera oso indartsua. Eta, niretzako hori izan da benetazko desberdintasun handia. Grabazioak, esan dugu, fantasiazko mundu hori eta sortzeko, grabazioetan bertan ere egin beharko zen alegina, baina postprodukzioan ere handia, ez da? Bai, pelikula grabatu baino lehen, geneukan ja liburu bat, arte kontzeptual guztiekin, gero digitalki sartuko ziren elementuak ere diseinatuta, eta orduan berez, grabatzen ari ginenean, bagenekien nola izango zen gero.
baina behin pelikula montatu ondoren eduki duen postprodukzio digitala oso handia izan da. Alde batetik pelikulak badauzka efektu protesiko eta klasiko pila bat, deabroen makillajeak eta bar, baina gero horiek osatzeko eta filmean dauden egoera batzuk ere pixkat osatzeko eta krometan dauden gauzak jartzeko eta bar, lan pila egon da, ez dakit 6 hilabete izan dira gutxi gora bera. Eta arlo, euskararen alorrean ere lana, ze euskalki baten grabatua da eta gainera galdutako euskalki baten, konta idazu. Bai, argi geneukan pelikula euskara izan bar zuela eta 19. mendean kokatuta izan bar zuela euskara zahar bat, testura lortzeko eta bar. Eta, bueno, egon ginen hitz egiten filologo ezberdinekin, da, bueno, pelikularen euskara jorratu duen pertsonekin, Gorka Lazkano, eta berak proposatu zidan egitea euskara arabarrean. Eta nik, bueno, banekien, ikastolan eta bar ikasita genekien bazegoela, baina desagertuta zegoela, edo herriska batzuetan bazeudela punto batzuk, eta bar. Orduan, Koldo Zuazo filologoarekin elkartu ginen, eta, bueno, hasi ginen horretan lan egiten eta bar, eta hartu genuen determinazioa izan zen, fantasiasko pelikula bat izan da, ez zuela izan behar zerbait historikoa eta filologikoa, oso zuzena, oso zorrotza. Niretzako importanteena zen pelikula ondo ulertzea, euskarak dakien edonork euskaraz ondo ulertzea, baina eukitzea euskara berezi eta zahar horren kutsua eta testura eta puntu batzuk, ez? Eta, bueno, nik uste hori alde batetik oso harro gaude, pixkat euskara horren traza batzuk jendeari erakusi ahal izatea, alde batetik, baina gero beste batetik pelikulari ematen dio oso testura polita eta naturaltasun oso polit bat, eta nik uste oso ondo geratuela. Okatzen du ondo testuinguru horretan ere. Horretaz aparte ere badago batua eta badago ere ataunera. Batua erabiltzen dute, nik egin dut joku hau pixat desberdintzeko euskal desberdinak, nahiz eta historikoki ez izan zuzena, baina dio dana, fantasiasko pelikula da. Horre fantasia. Hori da. Eta instituzioetan dauden pertsonaiak batua zeitute, eta gero badago pertsonai bat ere atauneraz egiten duena, gero historia hori nola Barandiaranek ataunen jaso zuenez, bueno, pixkat, zirkulo hori izteko, polita izango zela iruditu zean. Euskalkiak, baina euskeraz, eta euskeraz sortzea gaur egun, ez dakizure kasuan, autu bat den. Euskera nire hizkuntza da ere, orduan zegatik ez dute euskera egingo pelikula bat, eta Patxi Errementariren pelikula bat egiten badugu, euskera izan behar du. Ez dakit militantzia den edo ez, nire ustez naturala da, eta horrela izan behar zuen, orduan. Ibilbide eukidezaken ez dakik ero subtituloak eukiko dituen, ibilbide esan dut hemendik kanpora ere ikusi izateko edo? Bai, bueno, hori, bertsio originalean subtituloekin egongo da, eta gero doblajeak izango dira merkatuen arabera. Guk hor distribuidorak eta daukate lana, ez dakit, eta hori oraindik ez dakigu. Hori merkatuak ikusten. Berak esango du, ze behar segun eta zer eskatzen duen, zuek ere horra ingo duzu edo ez? Hori da. Mila esker, emaitzarekin pozik, Paul, suposatzen dut, ezta? Bai, oso pozik. Denbora pila daramate pelikularen atzetik, eta lortu egin dugu, hori ja nahikoa da. Eta badirudi jendeari gustatzen ari zaiola, ikusi duenean festivaletan eta orduan oso pozik eta oso harro. Denbora pila badiozunean, zer da? Hola, lehenengo okurritu zitzaizunetik eta gauzatu den arte zenbat urteak pasatu dira? Nik uste laburmetraia egiten hasi nintzenetik ja baneukan buruan, orduan gutxienez 15 urte. Hemen dago emaitza eta polita seguru, eskerrik asko. Bale, zuei, mila esker.